Kaixo, Iepa, ni Miren naiz, eta, bueno, antzinako deneakin itet lan, gaur egun. Nik biokimika ikasi nun, eta guantxe kontatuko izuen nire ibilbidea pixka bat, baina, bueno, gaur egun genetika eta arkeologian arteko zerbaitetan lanen hain naiz. Eta zer da antzinako denea, ez? Antzinako denea da azkenen aspaldi hildako organismo hoiek daukean denea. Eta DNA, gu denok daukegu, ez, airean dago, lurrean, leku guztietan, baina denborakin organismo bat hiltzen danen DNA hori degradatzen juten da. Orduan guk, iten deuna da, antzinako hiletatik, ez, momietako hiletatik, ezurretatik eta DNA erauzi, eta, bueno, hori iten da laborategi berezi batzuetan kontaminazioa murrizteko, eta gero DNA hori sekuentziatu. Dakizuen bezala, DNA da sekuentzia bat, ez? Adenina, timina, guanina, zitosina, letra horiez eraikitako liburu bat bezala. Eta, bueno, pixkat anekdota bezala, gizakion genoman letrekin ikusteko zenbat datu erabiltzeitugun, ez? Gizakion genoman letrekin liburu bat idatziko bagenu, liburu horrek milioi bat orrialde izango lituzke. Osa, datu askokin ite deulan. Eta, bueno, gizakiok dauzkeun zelula guztietako DNA sekuentziatuko bagenu, ilargia, eta jarriko bagenituzke ilara baten, ilargia jun eta buelta 150.000 aldiz ingo genuke. Orduan, datu oso potente horiekin lan iteko, ordenagailu berezi batzutan ite deulan. Pixkat ibelbidea esatearren, nik ikasi nun 2011an, bueno, batxillergon, zuen adinea pasata, neon duda baten, zientzietako batxillergoa inun, baina duda neuken beti historia asko gustatzen zitzaiten, antropologia ere, baina aukeratu inbar da zientziak edo letrak, zola banatze gaitu azkenen. Eta biokimika jarri nun genetika gustatzen zitzaitelako lehenengo aukera bezala, baina bigarrena zen antropologia. Eta ez nekin nahi nun biokimikan sartu edo nahiago nun kaleratzea antropologian sartzeko, osea duda hortan. Eta azkenen biokimikan sartu nintzen eta karrera inun, eta karrera bukatu nunen pixkat egora igualen, guain ikasiet karrera, baina eta zer, ez? Honekin zer. Bidegurutze, bestek aipatu duen bezala, bidegurutze asko daude bizitzan, eta aukerak hartzeko aukera asko ere. Azkenen bidegurutze bakoitzak aukera emate izu ere bai. Eta, bueno, karrera bukatu nun, eta erabaki nun, enteatu nintzen antzinako denea bezalako arlo bat existitzezala, eta, bueno, hemen ingurunetzeon ikerketa taldeik eta aukera eukinun Erasmus Plus beka batekin juteko Kopenhagea. Eta neo nintzen 3 hilabete, asko gustatu zitzaiten bai lana, baita jendea ere, azkenen aukera guzti horietan, ez, bizitzan lana aukeratzen da, baina beste gauza batzuk ere, importantea da presente eukitzea, lagun arteko giroa, eta, bueno, haber bizitzan lanez gain ze aukera emateizkizun leku bakoitzak, eta, bueno, global training bat lortu nun, eta beste 6 hilabete luztatu nun praktika bideoi Kopenhagen, eta gero, praktika horiek eta gero lana eskaini zidaten, eta ordutik hango unibertsitateen lanen egon naiz. Eta lanen egon bitarten masterra egiteko aukera eukinun, masterra Europako leku batzutan doan da, eta ordaindu ite izute masterra egiteagatik. Eta ondo dago jakitea hemen ordainduin behar da, eta nahiko garestik die masterrak. Eta han bioinformatikako masterra inun, eta gero nire hango jefeak eskaini ziten 6 hilabete juteko Islandiara hango enpresa baten lanitea. Eta esan non, bueno, maleta ingo ez berriz eta jungo naiz, eta Islandian egon nintzen 6 hilabete, eta gero ja hortik doktoregoa hasi nun Kopenhaga eta Irlanda arten. Eta azkeneko 4 urtetan egon naiz bi doktoretza mota, arkeologian eta genetikan doktoretza egiten, Dublinen eta Kopenhagen arten, eta ibilbide guztia bezala izan da oso disiplina artekoa. Doktoretza batzutan bada lan bakartia, baina askotan talde egiten da lan, eta disiplina disberdinetako jende askokin. Orduan, naiz eta zuk arkeologia ez ikasi, igual daukezu ondon ikerlari bat arkeologoa dana, eta arekin lan itezu, eta haren jakintzataz ikasteko aukera daukezu. Eta hoxe, guaintxe bukatu tesia, hor da hori bai, artikulu batzuk eta jarri ditut, nahi baituzue ikusi.
Eta, bueno, nik garrantzitsuna iruditzen zait ondo pasatzea dela, azkenen akademian diru asko ez da, ez da bastante bokazio sartzean zea bada, bide bat da, eta garrantzitsua da ondo pasatzea, bai bizitzan eta ikerketan, eta etorri bisitan nahi bazu dauzketa artikulu batzuk, eta